Musika Bulegoa elkartearen 10. urteurrena ospatzeko, kantoria eta autotunea erakusketa antolatu dugu. Zein da erakusketa honen helburua? Musika Bulegoak egiten dauen jardueraren zatitxo bat kalera ataratzea. Hau da, gure elkartea gizartaratzea. Euskal musika sektorearentzat egiten dugu zan ekitaldi jarduera guztiak. Hemen aurrean daukazun erakusketa honek, nolabait Euskal kantagintzaren errebisio moduko bat egin nahi du, berri irakurketa bat, ez hainbertze soilik musikaren ikuspegitik, ez da musika den nolabait erakusketaren garraio nagusiena, baina bereziki musikare kontekstualizatuz garaian garaiko baldintza eta errealitate soziokulturalekin lotuta. Eta ikusteko nola musikak zer nolako garrantzi izan duen arte disiplina bezala, edo arte alor bezala, garai hortan bakoitzan gizarteak izan dituen kezkak, izan dituen arazoak, eta horregi marrezen dizkion bestelako baldintzei katalizatzeko hain zuzen kezka guzti horiek. Eta horiei ere erantzun bat emateko, eta erantzun horren bidez, bestelako behar bada zergatik ez utopiak ere indartzeko. Erakusketaz gain, beste jarduera osagarri batzuk izango ditugu, beraz, adi gure webguneran eta bertan dekozue egitarau osoa.